Kaixo, zatika definitutako funtzioak landuko ditugu gaur. Hasiko gara azaltzen adierazpen analitikoa izan da nola lortu bere adierazpen grafikoa eta beste urrats batean grafika daukagula adierazpen analitikoa lortuko dugu. Adierazpen analitikoa baldin badaukagu, nola egiten dugu honen adierazpen grafikoa. Lehenik eta behin, zatika definitutako funtzio bat nola ulertu behar da. X eta Y ardatza ditugu hemen, ardatz kartesiarrak funtzio honen grafikoa egiteko orduan, kontutan hartu behar dugu bi espresio dituela, bat eta bi. Lehenengo espresioa bat zenbakiraino izango da, eta geroko espresioa batetik aurrera izango da, bat barne. Bi kasuetan, bigarren mailako funtzio polinomikoak dira, beraz, bien grafikoak parabolak izango dira, parabola zatiak. Har dezagun espresioa eta hemen behan kokatuko dugu zergatik parabola hauen ezaugarri importanteenak aztertzeko kalkulu horria erabiliko dugulako. Menura joko dugu, ikuspegia kalkulu horria irekiko dugu. Hemen daukagu kalkulu horria. Zabalago jarriko dugu eragiketak egin ahal izateko. Berez, lehenik eta behin, lehenengo zatian dagoen funtzioa aztertuko dugu. Parabola aurra da, zergatik x berdin koefizientea bat delako, positiboa, eta bere punturik esanguratsuenak edo importanteena erpina izango da. Erpina kalkulatzeko badakigu formula bat dagoela, zein? Minus b zati bia, minus lau zati bi, minus lau zati bi egiten dugu, enter, eta minus bi da. Buruz ere egin algenuen, baina idatzitan nahi genuen. Hori da erpinaren lehenengo koordenatua. Bigarren koordenatua nola lortuko dugu? Lehenengo koordenatua formulan ordezkatuta. Orduan, hori nola egingo dugu? Hemen kokatuko gara eta minus biri formula aplikatuko dugu. Hau da, hartuko dugu leku honetan dagoen balioa, jasoko dugu berbi, gehituko diogu lau aldiz hemen dagoena, gehi bos. Enter sakatuta, horixe da erpinaren bigarren koordenatua. Beraz, erpina minus bi bat izango da. Orain, erpinaren inguruan balio taula bat osatuko dugu. Minus bi denean erpina daukagula esan dugu, hemen, altura honetan, minus irutik eskumalderantz, xen balio batzu hartuko ditugu. Bat arte, funtzioaren espresioa bat denean amaitzen delako. Orduan, hasierako balioa minus iru izan daiteke, eta geroko balioak 0,5naka joateko horrela formula honekin egingo dugu. Berdin, balio hau, gehi 0,5. Horrela hemen ditiratuta, ondorengo balioak lortuko ditugu, apur bat gehiago, bat balioa izan arte. Hemen. Gero, bakoitzeko, hemen geneukan formula aplikatuko dugu. Orduan tiratuko dugu, eta baditugu bikoteak. Bikote hauek dira balio taula bat osatzen dutenak. Gero, danak aukeratuta, eskumako botoian, sortu honetan puntu zerrenda aukeratuta, hor agertzen dira parabolaren puntu guzti horiek. Guztiak ez, bat 10 puntua ez da agertzen, baina zoom egiten badugu, agertaraziko dugu. Hortxe dago bat 10 puntua. Berdin jokatuko genuke bigarren funtzio zatiarekin. Erpina, zein izango da erpina? Minus b zati bia egin behar badugu, da berdin b0 da, 0 zati bia, 0, enter. 0 xen lekuan ordezkatuta, horrela egingo genuke, lau, ken
hemen dagoen balioa, berbi. Enter, eta lau da noski. Berez, erpina 0 puntua izango zen, baina 0 gehatzen da ere montatik kanpo. Batetik aurrera daukagu funtzioaren grafika. Beraz, batetik aurrera egingo dugu balio taula. 0,5 jarrita, x bat, berdin aurrekoa, gai 0.5, enter, eta gero hemen ditiratuta automatikoki sortzen dira xak. Eta x bakoitzeko i bat dago, hemen genukan formula, hemen ditiratzen dugu, eta hause da taula, hemendik onaino. Eskumako botoia, sortu, puntu zerrenda. Horixe da grafikoa. Bai, badaukago orduan, erpina, balio taula, erpina, balio taula. Ondoren, puntu horiek kurba batez lotuko genituzke, eta horrela irudikatuta geratuko zen funtzioa. X bat denean, funtzioa hemen dago, orduan puntu hau beteta egongo zen, eta puntu hau utxik, borobil bat utxik jarri beharko genuke. Horrela egingo genuke eskuz, baina guk GeoGebra programa erabilita nola adieraziko genuke fx funtzioa, horrela egingo genuke. Kalkulu horria itziko dugu, eta leiho algebraikoa irekiko dugu. Ahalik eta sinpleen usteko, klik, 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 beste guztia eskutatuko dugu. Gogoratu, zatika definitutako funtzioak sartu eremuan sartuko ditugu horrela. F, X, berdin eta baldin agindua erabiliko dugu. Baldin, beko aukera hartuko dugu. X txikiago bat bada, orduan funtzioaren espresioa hauxe izango da. X berbi gehi lau x gehi 5. Eta bestela, hau da handiagoa edo berdin 0 baldin bada, bestela honetan, beste espresioa lau gen x berbi jarriko dugu. Enter, eta hor daukagu grafikoa. Esan bezala puntu hau bete gabe izan beharko da. Hori grafikoki horrela ingo genuke, eskumako botoia, propietateak eta estiloan puntuaren itxura hau izan beharko da. Enter sakatuta eginda daukagu. Kanpoan egiten du klik eta hor dago borobil bat bete gabe. GeoGebrak automatikoki sortu du zatika definitutako funtzio hau. Orain zu saiatuko zara zatika definitutako beste funtzio batekin. Hemen daukazu adierazpen analitikoa. Lortu bere adierazpen grafiko.